Egun batean, satortxoak atera zuen burua lurretik eta... Biribila eta marroia txorixo baten antza zuen, baina okerrena buruan erori zitzaiola. Hau da hau! Nork egin ote dit hau buruan? Hain motza zen begiz, non ez zuen inor ikusi inguruan. Aizu Petra, zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion hegan zetorren usoari. Ni? Ez, zergatik, nik honela egiten dut. Eta txasta! Tanta zuri bat erori zen lurrean, eta eskuineko hanka zipriztindu zion satortxoari. Izpi, zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion belarra jaten ari zen behorrari. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut. Eta plasta-plasta, bost bola handi eta lodi erori ziren satortxoaren ondoan. Zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion erbiari. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut. Eta txar, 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 15 bolatxo pasa ziren ziztuka satortxoaren ondotik. Aizu Antoni, zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion erdilo zegoen ahuntzari. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut. Eta klasta, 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 karamelo koloreko mokordo mordo bat erori zen. Aizu Josepa, zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion behiari. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut. Eta plost, opil berde marroi bat zabaldu zen eta poztu zen satortxoa burukoa behiak egin ez izana. Tomasa, zu al zara buruko hau egin didana? Txerriari. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut. Eta brot! Metatxo bigun bat erori zen lurrera. Ah, sekulako kiratsa zerion. Zu al zara buruko hau egin di? Galdetu behar zuen berriz, baina bi euli beltz eta gizenak zirela konturatu zen satortxoa. Hauek bai lagunduko nautela. Esan zuen bere artean satortxoak. Nork egin dit hau buruan? Egon geldi, egon geldi! Argi dago! Txakur bat izan da! Orain satortxoak bazekien nork egin zion buruko hura. Kiskurrek, harakinaren txakurrak. Ezin arinago txabolako teilatura igo eta list! Mokordo txiki bat bota zion Kiskurri burura. Eta satortxoa pozak zoratzen, lurrean barrena ezkutatu zen berriro.